zeintzuk izan daitezke argiako kide egiteko arrazoiak? Nola bultzatu jendea arpidedun egitera? Argiako langilei eman diegu hitza. Garai zailak bizi ditugu eta horregatik inoiz baino importanteagoa da ikuspegi kritikoz landutako kazetaritza guztion eskura izatea. Argian kritikoak, argian oso kritikoak, erabat zeharo. Bai, ez da dani? Bai. Eta argiaren arpidetza ereduaz zer esan? Guk harremanez, guk hartu eman eredua hobesten dugu. Ze esan horrek? Alegia, nahi edo aldezun diru ekarpena egiten duzu, eta trukean nahi duzuna jaso. Kompostu gune batean, eta handi atartago ezkurrakin. Noi frantzez, xen lie ez edo. Ezin adut esan nik, alako euskarazko edabidea babestu alako zozer mitikoa. Loez, bakarrik, loez. Gehiago jartzen dutenei esker, argia jasotzen dute gutxiago dutenek ere. Eta ezer ematen ez dutenak hortan, igual komunitate osoa indartzen dutela? Gure komunitatea indartzen du. Ostia, pikantea. Milaka lagunen ekarpenari esker, argia eta euskara eramaten dizkiegu, bestela jasoko ez luketen lagunei. Izan ere, elkartasunak egiten gaitu independiente. Ez independente. Eta komunitatearen dependente aldi berean. Bueno, listo, dunez, eslogan bat asmatzea besteik ez zaigu falta. Hola, zehose freskoa, berritzailea, apurtzailea, egin argiakoa.